aurten egindako inkesten arabera, Hernaneko biztanleen 167ak ulertzen du euskaraz, baina 130ak besterik ez du erabiltzen. Zer egin dezakegu herritarrok egoera hori hobetzeko? Ongi etorri euskararen jedia izateko tutorialera! Taldean egon eta guztiek euskera ez den beste hizkuntza batean hitz egiten dutenean... Piztu pilotua eta erabili euskara! Badakizue bada! Piztu pilotua eta erabili euskara!